Apilaren 28 honetan esan behar dugu argi eta garbi langileen osasuna okertzen ari dela. Eta egoera hau gordinean edo bizitzen ari diren langileak, lan baldintza prekaria dituzten langileak dira bereziki. Sektore feminizatuetan lan egiten ari diren milaka eta milaka emakume pandemian argi eta garbi geratu denez. Herri honetan prekaritatearen eta lan osasunaren arteko harremana zuzena da. Zenbat eta prekaritate gehiago izan, osasun txarragoa, istripu gehiago eta hildako gehiago. Pasadan urtean 70 langile galdu zuten beraien bizia lanpostuan. Aurton jada 18 langile hil dira beraien lanpostuetan eta ez dezagun ahaztu Zaldibarko zabortegian langile bat 14 hilabete daramala desagertuta, lurperatuta, bai? Egoera guzti honen ardura zuzena da eta argia da. Patronaleko honen ardura, patronalak prekaritatean aldeko autu egin du beraien irabaziak bermatzeko, beraien irabaziak biderkatzeko eta horrek ondorio batzuk izaten ari da. Ondorioak osasun galeran, ondorioak hildakoetan, ondorioak lan istripuetan. Eta non daude gure erakundeak? Ba, erakundeak langileen lan baldintzak, langileen osasuna eta langileen bizitza bermatzen egon behar zirenean, gure erakundeak patronalaren interesak defendatzen ari dira. Patronala behin eta berriz babesten, patronalari behin eta berriz txalotzen. Hametik, gure erakundei dei bat luzatu nahiko benieke, galdera bat luzatu nahiko benieke. Zenbat hildako behar dira, zenbat langile galdu behar dute beraien osasuna lanpostuetan, apur batzuk beraien irabaziak biderkatu, apur batzuk beraien dirua amazatzen jarraitzeko. Bete berriz ere, dirua langileen bizitza eta langileen osasuren aurrean. Hemendik esan beharra dago, zera politikak aldatzeko momentua dela. Langileak gauza bakarra nahi dugu, lanetik etzera bizirik eta oso zuntzu beltatzearena. Eta horretarako politikak martxan jarri behar dira. Gure aldarrikapena, bai Urkulluri, bai Txibite lehendakariei, momentua dela politikak aldatzeko eta momentua dela langileen osasuna eta bizia bermatzeko.